joan nahi duteta! Ea guretzat zerrenteratzen den. Kaina, kaina! Jipi, japa, jipi, japa! Mendaza, ere! Bueno, ez bat eguzer entzuten, Mendaza, ere! Hori, Mendaza, ere! Animo, animo! Mila eun tamazazpi kilometro eginda. Baionaraino. Bueno, eta orain argazki natural bat aterako dugu. Bai? Bat eta hiru, eta dena... Baldan gora gogorra egiten da, Opa, opa! Bueno, hemen nire txuleta honetan badauka jarreta pino. Hori erdira. Tipi tapa, tipi tapa. Hori, ez daia zola hori. Tipi tapa, tipi tapa. Animo, animo! Eutzi goiari! Gelditu gabe! Baina gehiagin nekatu gabe ere, Egunon, egunon! Lasai, zure riko, lasai, lasai! Iro, iro, iro!